Udalak deituta minutu bateko isilunea eta lore eskaintza Donostiako alderdi ederreko lorategietan, alderdi popularreko ordezkariak izan ezik, gainerako guztiak izan dira. Donostiako alkateak ez du adierazpenik egin, baina bando bat kaleratu du autokritika eginez. Biktima guztien sufrimentuagatik atxekabea saltzen du Juan Carlos Izagirrek eta biktimaren bat erabilia edo bastertua sentitu bada nahigabea adierazi dio Donostiako alkateak. EAJ eta PSren esanetan biktimei sortzaien eguna da gaurkoa. Terrorismoak eta biolentziak eragindako biktimek merezi dute da oroimena eta merezi dute da baita ere beraiek izandako sufrimentuaren injustiziaren oroimena izatea. Gipuzkoako batzar nagusietan ere izan da memoriaren eguneko ekitaldia, alderdi popularreko batzarkideak ez dira bertan izan. Horrelako momentu bat ere beharrezkoa dela biktima guztiak omentzeko eta biktima guztiei errespetu hau erakusteko. Arabako batzar nagusiek egindako lore eskaintzan, Javier de Andrés aldun nagusiak alderdien batasuna nabarmendu du. Que yo creo que tiene la virtud de haber reunido a todos los partidos políticos, esto es algo que nos satisface. Bilbon udalak eta batzar nagusiek ekitaldi bateratu egin dute, Bilboko Kasilda Iturrizar parkean dagoen monolitoaren aurrean, minutu bateko isilunea eta lore eskaintza egin dituzte. Alderdi Popularrak eta UPYDek ekitaldi propioak egin dituzte. Terrorismoaren biktimek merezi dute. Biak Gasteizen, biak Lakuako monolitoren aurrean, baina ordu banatan.